Artxandako erdigunea toki estrategikoa da. Aisialdirako tokia, udalerriko biztanle guztientzat. Aingaitasun handia daukanez, beharrezkoa da dinamizatzea. Erdialdearekin funikularrez lotuta egoteak, hiriparke izaera ematen dio. Eta kokagune privilegiatuan dagoenez, Eraztunberdeko parke naturaletarako atariarena egiten du. Esparru horretan daude gaur egun Bilbo gaineko begiratokia, hainbat berdegune jarraipenik gabe, Artxandako kiroldegia, udal futbol zelaiak eta erabiltzen ez diren zenbait ekipamendu. Artxandako erdiguneko lur batzuk Sondikako udalerrian daude, baina haien jabetza Bilboko udalarena da. Aurrerakinaren proposamena Artxandako erdigunerako ondoko helburuotan oinarritzen da. Lehena, trafikoa murriztea erdigunean. San Roke errepidetik San Roke bidera doan zatian trafikoa murriztu egingo da, bertakoentzako soilik utziz. Bigarrena, erdialdeko aparkalekuak kentzea. Bertan ibiltzeko guneek jarraipena izango dute eta seguruagoak izango dira. Eta azkena, ordezko aparkalekuak egitea. Esparruaren muturretan prestatuko lirateke bizitarien eskariari erantzuna emateko. Modu horretan hiriparke jarraitua antolatuko da. Hiriparke izaera duen esparru berriztatu hau, inguruko Eraztunberdeko naturaguneetarako ataria izango da. Oinarria izango da gainera, kanpoko aisialdirako ekintzak antolatzeko, orain erabiltzen ez diren eraikinak berregokituz.